Ongi etorri Txorien sasoi honean saiora, arratsaldeon Zigor. Berdin, jaionen. Gozatzeko prest? Prest, beti. Urre likidoa daukegu. Iepa da. Josepala. Bueno, bai, bida, kasu honetan Herribera aldera joan, eta, bertatik eskuratutako urre likidoakin indako errezeta bat izango du, eta ez hori bakarri, beste alde batetik, bertan, hola, esanguratsu dien barazkikin ere, bai. Kasu honetan horburuk, baina ikusiko duzuen bezala, izoztutakoak erabiliko ditu. Bai, gogorra daude. Gogorrak. Martxoa maieran, apirila hasiera inguru hontan behintzat, horburuk ez daude esan genezake bere sasoirik gorenen, baina, bere sasoi gorena izan den hortan, Herriberan buru belarri haitu die izozten. Kasu honetan guri eskura jartzeko eta gaina prozesue azkarra izaten da. Hola, esaten dena, hemen baten iten da. Garbituta daude, eta lan asko erresten dute, eta kalidadekoa. Eta, kalidadekoa ere da olioa, bertako olioa, eta gaur urtzantera indako txangoa izango du zuentzako, hemen ikusgai. Eta horrekin batera, errezeta hau, horburu patea, arroza gaietatxoekin. Bai, alde batetik, esan bezala, urre likidoa, barazkizoztuk, eta beste batetik, aprobetxamendurako erabili daiteken olako errezeta bat ingo du gaieta kasu honetan. Hortarako zer dako egun hemen, arroza integrala, hau da, sobratut zaiguna. Egositakoa ja, egositako. Hori da, tipikoa itzaten dagoen batxkukin honekin, desenteikia. Orduan, hemen dauzkegu, kasu honetan, 200 gramo arroza ale, integrala, zurie baldin baukezu ez zurie. 200 gramontzako erdi izango da ogi birrindua alde batetik eta arbendola birrindua, hau guk etxen birrindu du, rebotean rikirraka. Eta bestela, erosi irina, esaten dena, arbendola irina. Beraz, 100 eta honen erdia 50 irin bat. Kasu honetan guk olo hartu du, baina zu baldin baduzu etxen normala, normala. Gatzapur bat eta 2 zuringo ibiliko ditu, gorringoak beste baterako gordeko ditu. Orduan alde batetik hor, osagaiak iteko olako gaietatxoak. Dana hasi eta listo. Prozedura gero joango da. Eta gero, patea iteko zer behar duen? Horburu nanoski, horburu batzuk. Zer gehituko diogun? Gazta urdina, hau nahi eran. Guk 81 gramo ibiliko ditu, baina, ez da gaitu. Gogorrak edo indartxu batzate, bota egun da piko. Piperbeltz koloretakoa kasu hontan, eta gero baratxuri batzu botako dizkigogu, baina konfitatuta. Pixka jeitxingo diogu. Badakizu oso zalea zehala ere, olako horren zaporera, baina jeitxingo dugu. Beraz, hemen osagaiak, eta guen joango naiz ja, prozedura pixkanaka azaltzen ni lanera joango naiz. Patetik hasiko naiz. Gogoratu, hemen Txorienen sasoi honetan, ikasurte honetan behintzat, 4 aldiz, 5 aldiz edo horburuk garbitu ditu. Erakutsi izan dizuegu, nola garbitu. Zer egin ezer doiltzeko. Zenba denbora behar duen. Izoztutakoak 5 minutu nahikoa du egosten. 5-10 gehienez, beraz. Hau, bere horretan, barrura. Eta gaina ez hier doiltzen, Txak, listo. Olako erresa, beti barazki bat izoztu erabili behar badugu, ez da desizozten utzi behar inoiz. Beti, ura irekiten izan, eta bertara bota, gatzarekin da ero, eta listo, egosi, eta hori. Haragiak eta bakidu desizoztu inbar ditugula, baina barazkiak sekula ez. Oberena hartu eta bere hortan, ura irekiten jarri, bota, eta egosi. Gero, hor jarriko izkizu zema minitu, ero boltzan jartzen dizuen denbora. Hori esan da, horburuetaz, hainbat gauza esan du, osasun antzakona diela bakigu, zuntzpila badukatela, diuretikoa direla, olako gauzak. Gero baita, horburu ikusi duzu zer erabiltzen da. Horburuan landaretik 20% besterik ez da erabiltzen. Azkenien, bakizu, horburua berez, erabili beste, normalen jaten duguna hau izaten da, erabili beste erabiltzen da, baina beste erabilpen batzuetako salda bat egin alduze, baina normalean saltzen badizute enbor guztia izaten duzu horre dena, eta bakarrik normalean etxean zer erabiltzen dugu? Gainekua, eta gainekuari, hau da, honi buruari, ostopila bat kendu iten dizkiogu, kanpoko gehienak kendu iten dizkiogu, barrukoa bakarrik bihotza jaten diogu ez, orduan, alde hortatik, etxean erabilpen gutxi, gero kosmetikan erabiltzen da, erabilia duzu infusio bat iteko, ostoak eta olakoak infusioak iteko, diuretikoa direla, garbitzeko ondo datozela, barazki pure bat iteko erabilia duzu, egosita, ikutu fuertetxoa ematen dira, baina erabilia da, baina orokorrean, hau da sapoan moduan, nik baratzeko sapoa deitu diote horburuari.
Itxasapoari buruz. Itxasapoari, noski, itxasapoari buruz. Itxasapoa ere berdina, itxasapoa, kriston buruzarra, eta bai, dena erabiltzen da, saldatarako eta erabilia da, baina jangarria hor, azkenean, bustena, horako txiki eta horako buruzarra. Zer iruzte zaizu, hori sartuko dugu. Horburua dira baratzeko itxasapoak. Zer nahizu, txalokatzea? Ez daki, baina holako latako txalo batzu sartu gutxen, ez? Politxe izango zen. Bueno, histori gehiago. Pablo Nerudak, oda bat idatzi zion horburuari. Gorentzen bere zaporea, gozoa, mingotza era berean, gero deitu zion barazki gerlaria. Baina zatik? Zatik. Daukalako, eskatak, armadura, zeukalako. Horregatik deitu zion. Gero Marilyn Monroe eman ziote, hor, Kalifornian bado herri baten egiten dela, horburuaren eguna eta horburuaren printzesa o erregina izan zen urte batean. Baitxu, ze ilusia, hori. Hemendik, tuterako horburuak eta ekoizten dituztenak, gune batean, jaione erosigor pres gaudela horburuaren erregero erregina izateko. Bigarren postu neon zatxezkete, zaren eta urzantegi hartu gatio. Bai. Euskal Herrian badira oliba ondoak eta oliorik onena eskuratzen da beraiengandik. Hori horrela herri berara etorri gara sekretuaren bila. Angel Mari Ezkurrena, zelako sorpresa. Bai, niretzat ala izan da. Gaur kantuan ez baina hemen Urzanteren ordezkari bezala aurkitzu zaitugu. Bai, nik ere ez nuen espero, baina, bueno, holoko lan egitea ere tokatzen zaizkitarteka, eta, bueno, plazer bat niri zuekin parte hartzea. Nun gaude zehazki? Gaur Tuteren gaude. Urzanteko olioaren instalatzioetan hain zuzen ere. Hori da. Ederki. Eta hemen oliba olio ona ekoizten dela eta sekretutxoren bat bada edo? Bueno, sekretu hori ez nuke esango bereak esaten dutela, ez da, sekretu baita maitasuna eta gogoat ilusua. Hori da, beraiek ematen duten hitzak zuzenenak olion bat ateatzeko, hori da. Eta agian olibondoak eskura eta gertu ere, bai, ez da? Bai, hori da. Adibidez, aipatzen duen bezala, bertako olio izanez, euneko Nafarrokoa da, eta bertan egiten den olioa da. Eta hain berezi eta hain zuzen Urzante Virginia Extra olioa sortzen da hemengo instalazioetan. Bueno, urre likido honen zehaska ikusi nahi baldin baduzue jarraitu gurekin. Ikusi? Bi napar lurretan, napar olioarekin. 0 kilometro, dena. Una, Marikorena. Napargarria. Bueno, hemen gure errezetakin jarraitzeko, alkatxofak edo zitxik parra. Alkatxofak edo horburu jadanik egosita daude eta buruz bera jarri ditu kasu hontan, ure guzti hori edo askatzeko eta epeltzen dauzkegu. Hemen olioa berotzen jarrita daukegu, baino suabe esaten dena, bai? Batetik 20 bitarte hortan, 5 daukegu zue. Orduan, baratxurik sartu, eta hor konfitatu inbar du, 45 minutuz. Ez du irakin behar, holako burbuia txikik nahikoa die, eta ikusten baldin badu burbuiak areagotzen dila, zue jetxiko diogu. Beraz, niko hain, honi emango diot denbora, 45 minutu. Ero ekonomikan eskinera, bazterrien itxi. Hori da. Eta, emaitza hau da, hori da. Bai, lanak aurreatze aldera, beste batzuk ekarri ditu. Orduan, ni patea egiten hasiko naiz. Patea kasu hontan, esan genezake krema bat dela. Orduan, alde batetik sartuko ditu hemen horburuk. Paterako da, osagai guztia, ja horburuak egosita ditugula, gehi olio, ez? Olio eta baratxuri horiek. Baratxuriak ero olio erabiliko zo? Baratxuri kasu honetan. Baratxuri horietatik hartuko ez buru osoa dau, lau bat edo hartuko ditu, baina benetan, zoragarri da, emaitza zoragarri da. Badakizu zehala hemen baratxuri zale gorena, baina, hau egi esan, hola, gutizia bada, eta gero olioa hau erabili dezakezue, adibidez, lekale batzui gainetik botatzeko, azkeneko momentun, edo zapore berezi ematen dira. Arraiari erabili aldio, arraian dako, edo zen dako. Kategoria. Edo pilpil bat iteko. Badukazue olioa ia pres pilpil bat iteko, mankaiagoa bertan sartu. Zoragarri. Eta konfitatuko zenuten, normalean egiten duguna, mankaiagoa, berakatzero, baratxuri oliotan konfitatzen da. Bortalako ere, erabili.
Eta olako robota ez daukanak, besteakin, ez? Besteakin, normal. Bai, esan dakoa. Bueno, guain, osagai guzti hauek batu, eta birrindu besterik etze gelditzen eri bintzat. Bueno, horburuen ikin bukatzeko historia bat, zuri hor historia kontuak eta gustatzen zizkire. Bai, Zinara. Zinara da izen teknikoa, eta hori, bueno, Greziar mitologian, Zinara omen zen emakume oso lirain bat, eta Zeus berataz maitemindu zen, eta Olimpora eraman zuen jainkosa bihurtzeko, baina Zinarak etxekoak faltan bota, eta Zeuseri eskatu zion berriro bueltatu nahi zuela, eta alde egin zion. Zeus azarratu egin zen, eta horburu bilakatu zuen Zinara. Bai, eta horrekin, maitasunarekin, badauka ikusia horburua da maitasuna bezala, ez? Horburua gozoa da, baina ere berean mingotza ere bada, ez? Eta gero bihotzaren forma badauka, ez? Barruan dauka, ez? Bere altzorra, bere sustantzi guztia. Ordan, hortik, histori hori. Guk hemen lehen bere garaian esaten genuen alkatxofa, erderazko alkatxofa, arabeatik omen da datorrela, eta niri kontatu zidaten bere garaian, gero esan diaten ez dela egia hori, alkatxofak esan nahi duela bihotz zaila, ez? Zeratik, azkenean barrukoa jaten dalako, normalien horburuan, kanpoko osto guztiak kendu behar dizkiogula, eta horretik deitzen omen da bihotz zaila, baina hori esan ziaten ez dakit oso, eta behiratu bestot asko behiratu, pixkat egun baten hasi nintzen, batzutan jartzen du holan dala, bestatzutan ez. Nik hor usten dizuet. Orduan Euskaldunek alkatxofa diedenak. Oso zaiak. Bai. Hori esaten dute, beti fama horren daukagula. Euskal Herrian ligatzea, ia zinezkoa dela. Bueno, ligatzea ez dakit zinezkoa izango den, ez? Baina horburu pateikia bentsat oso erresa da, ikusi duzuen bezala. Horburu egositakoak, baratxuri konfitatutakoak eta gazta urdina barruan, piperbeltz, koloretako piperbeltza kasu honetan ere barruan, eta hau birrindu eta fuera. Dira. Eta hor gazta urdina. Azkenean gazta urdinak, denok esatzen ditugu, ardi behi ero hauntz gaztarekin egiten direnak, peniziliniun ongoa sartzen zaie, eta normalean ezetasuna eta goten dien olako, gaur egon kontrolatutako kamaretan egiten da, baina garai batean horrek, beti kogatan, ero guk ezagutu gendun, Kanfranken han egiten zuten bunkerrean ondutako gazta urdina, eta hor ezagunena, rokeforra daukagu, ble pila bat, urdin pila bat, gero daukagu kabralesekoa, oso fuertea, kabralesekoa dela hori jaten dauena, kabralesen daude batzuk lehorrak, gu junginen herri batera, herria esan, herrian beste puntan zegoen, gaina kartel bat aurrena zegoen, furgonetak eta autokaranak ezin die sartu, eta gero kotxean jundaz ikusiran zeratik, ze paretak otuko zuen, hartzai bat zegoen, eta zeukaten, ikuiuan onduan, olako dende antzeko bat, jaione, olako disko batzuk ematen zuen haiek, ni baino zarrauek ziena. Lehorra ero, ahoan sartu. Hori kolorekoak, igual. Hori ez, marroia, kanpotik ematen zuen, hori lehorra ja da honien, tarria moduan da gaina, lizundutakoitik. Baina, zaporia, ostra. Apur bat ahoan sartu eta egia da gero, zapore oso fuertia daukate urdina, baina krematxuak dira era berean, ez? Da, saltzak egiteko eta oso erabiliak, untatu eta holan idurtzita eta egiteko oso ondo daude, eta kasu honetan, gure pate honi kremasidadia eta saboria emango diote. Zapore fuerte zaleak ez zaretela, hau inalduzu olako gazta krematxu batekin ere, errezeta hau inalda, pateak azkenean erreza da egin hartu eta barazkiekin, ero antxoekin, ero sardinekin, ero egaluzeekin, ero muskuiluekin hartu, eta olako gazta krematxu bat, kastu honetan, urdina nazten duzue, eta listo. Horburuan zaporea fuertea bada, orduan urdina nik uste dut hemen. It's good. It's good. Yeah. Bakizu zer den it's good. Hau birrintzeten bitarten Titaniken pareko ikuspegik ikustea. Tuteran Titanic. Bai, Ez, urzante.
serie ederronetatik Urzante bere osotasunean ikusi dezakegu, baina zehazki zer da Urzante eta zein da bere historia? Bueno, esango ginuke Urzante dela olio enpresa bat Nafarroko garrantzitsuenetako bat da. Eta honek gaina ekarri dezake, honeño iritsi den lekuareño, historia bat oso polita, nola sortu zen. Jesus Marinen eskutik, berez kaskantekoa, bera bazuen bere bajera bat iki bat han ontziratzen zuen olioa. Eta gero bera bizikletakin, herriz itxez ibiltzen zen. Eta gero denboarekin, kamioi bat lortu zuen, eta harrekin bere inguruko herri guztietan banatzen zuen olioa. Hola sortu zen gaurko egunan Urzante. Historio berezia, oso polita, baina bizikletan ja herriz, itxez, eta gero kamionarekin, eta guain ikusten zuen bezala, irudiok ikusita, zer den zerte hortik sortu zen. Bueno, eta etxez-etxe, gero merkatura, saltoki guztietara, eta jada Euskal Herriko eta toki gehienetako sukaldetara, ezta? Bai, hori da gaurko egunean, Nafarrako itxe guztietan eta Euskal Herriko denda guztietan aurki dezakezu Urzante olioa. Hortxe. Altura, zenbat litro, horren, milioika litro, milaka litro. 40 gogoratzen, baina gero milakako ez dut gogoratzen zen batzen. Baina, bueno, eta gero horretaz gain, esan dakoa, Tensioan angoran, biztak behintzat politiak. Izugarrik, bai. Bueno, ikusten duzuen bezala gure horburu patea dagoeneko inda dago, eta kasu hontan, olako ontzitxotan gordeko du, ozkaiun. Hortarako, bete eta listo. Vale. Arresa. Oso, eta hau jaion edo zen barazki, nahi dut esan guk horburuak erabilitugun hontan, esan dugun, asenario batzuk egozita eta lako pate bat, oinarri honekin antzeko akin alditugu, ez? Zuk lehen esan dezu, nahi den guztikin. Ez dezuna esan da adibidez pipa azikin, esan nahi dut ekilore azikin. Guain ez da, broma ekilorea, baina bueno, adibidez oso goxoa galditzea. Bai, ekiloren kontua. Betu, guk lagun badoko jaione eta arek olako katerineko enpresa handi batean lan iten du, eta oindala 2 aste, esan zieten ja, oliba olioakin hasteko frigitzen da hori, ze ekilore olioan, prezio igoerakin da dana, eta lehen ekilore olioakin, frigitzeko erabiltzen duten freidoratan, 3-4 erabilpenekin o 5 aldatu izaten zuten. Oliba olioak gehiago irauten du. Orduan, 9 erabilpenero eman aldizkiote, ero gehiago eman aldizkiote, eta igual merkio bateatzen dela, eta hori izan zen, abisua, asike. Hola daude gauzak. Eta holaxe kontatu dizkizuegu. Oida. Bueno, arroza gaietatxoak iten hasteko ontzi bat hartuko du, bertan osagai guztik sartzeko, baina gogoratu arrotzaren zuringoak erabiliko ditula, beraz, zuringoak hemen irabiatuko ditu, ez elurpunturaino, nahiko arrotuko ditu, eta gorringoak gordeko ditu, honako ontzitxo honetan, eta ozkaiura joango die, gero bukaeran agian, horburu mahonesa bat ingo du, gogoratu behin ingenula, baina gaur aprobetxatuko du gaurko patea, bai? Hortarako, beraz. Ni alde batetik arrotzak... Gorringoak atara eta arrotzen, kirolaiten. Kirolaiten, eta gaurko historia kontatuko dizu. Garai batean, heroina izan zana, ez? Emakume hau izan zan, Ani Londonberry. Londonberry hori abixena gero jarri zan, baina hau izan zan, munduari bizikletan lehen aldiz itzuli eman zion emakumea. Batzuk esaten dute kontrakoek eta bizikletan baino bizikletarekin. Bizikleta eraman iten zuela eta hartu eta trenak eta ez dakit zer, baina gero demostratu zuen munduari itzuli eman da gero, estatu batuetan hainbat eta hainbat lasterketetan parte hartu zuen, eta irabazit ez zituen, orduan, bizikletan ibiltzen zen eta egin zuen. Hau 1880 urtera joan behar gara, orduan bukatu zuen itzulia, eta abentura guzti hau 15 hilabete lehenago hasi zen. Eta, garai hartan, niri jak gaur egun munduari buelta ematia bizikletan ibiltzen zait. Mirestu iten dut hori, jende hori iten duena. Zelako afizioa, gogoa, orduak eta ez da izer. Eta txikirri txakarra, garai hartan, 100 kiloko bizikleta batekin, gaur egun horri ibiltzen gara. 7 kiloko bizikleta eta hor pixuak endu nahian eta ez da izer, eta garai batean 100koakin. Elektrikoakin. Gaur egun elektrikoakin ibiltzen da jendea, lotzarria. Mirestu, mesedez, hemen. Hoxe, arrotzak arrotuta. Jaione beharrotuta.
Arroza, integrala. Armendol? Birrindua, 100 gramo. Arroza 200 gogoratu. Ogi birrindua, 100. Baita. 110 batzutan eskatzen ditu, ongi hartuko lituzke, baina bueno, hortxe ikusiko duzue. Amak eskukada bat esaten dizuenen moduan. Berez 100, baina bada ezpada ondoan pixka gehiago izan. Hemen 50 gramo oloirin eta gatza. Eta gero zuringoan hasi, eta bueno, eskuekin edo atzaparrekin dena ongi oratu. Labea zenbat dela, Jaione? 180, goitik eta behitik. Eskularrukin ingo du, bai? Zegi esan, gauzatxuko nahi jaldea. Hori bai, aztu zait, eta garrantzitsuna, oliba olio txorrota dagoen bat. Eskularruak esan dituen hontan, orburuak, zuetako asko jakin duzu, baina orburuak zuritzeko eta hemen erabili izan ditu, eta bakizue, orburuak bestu iten dituzte eskuak garbitzen dituzunean, orduan, olako eskularru batzu plastikozkoak erabili, bestela limoiarekin gero garbitu belzten direnean. Ani Cohen Kopowski, hau jaio zan, esan da, gaur egungo Letonia izango zanan, orduan Reagan 1870 urtean jaio zan, 1988 urtean eskondu izan, garai hartan, bakizu, emakumei eskatzen zeitzaiena egin zuen, 4 seme alaba izan zituen, etxeko andre hon izan zen, baina, ez zegoen konforme, bere garairako, berak esaten garai txarra tokatu zitzaiola, baina, otu zitzaion, 1884 urtean, munduari buelta emango ziola, bira emango ziola. Horra, aitzaki moduan, bere berbiloak esaten du, aitzaki moduan esan zuela, eskaini ziotela, apostu bat ziotela, ez? 15 hilabetetan ematen bazion, munduari itzulia, batek $5,000 eskaini omen zizkion, da beste $8,000 eskaini omen zizkiotela, ez? Kontua da, hor, garaiko ogi enpresa batek eskaini zizkiola €1,000 eman zizkion, bere bizikletan atzian kartel bat eramatearen, beraien publizitatearekin, hori onartu zuen, eta gero bere abizena ere hortik aldatu egin zuen, ez? Ani Londonberri deitu zen, bidaia guztian zehar, Ani Londonberri bezala, eta estatu batuetan egin zuen lehenengo, alderik alde, gero negua etorri zitzaion, orduan Nueva Yorkera jun, handik Europara pasatu zen, Frantzian, lehenengo Parisetik, Marseillara, Frantzia guztia, hor, Frantzian prensak eta egur pixkat eman zion, hasieran gonakin eta atara zen, eta ikusi zuen kontuatu zen, hilabetera gonakin bizikletan ibiltzia, gaizki, bizikletare aldatu egin zuen. Utzi zioten lehenengo modelua emakumena omen zen, 100 kilo, eta hartu zuen beste bat, harinagoa 10 kiloko iruditzen zaitzela, gutxi pisatzen zuela, garai hartarako. Eta, gero galtza olako bombatzo antzeko batzuk gero jantzi zituen, eta haiekin, baina, Frantzian egurra eman zioten prensaz, bombatxoekin zebilen emakume hori, baina, herriak egiezan, jarraitu egiten ziren, gero hitzaldiak eta ematen zituen, eta ondo saltzen zekien pertsona bat zen, bere produktua, hortik Egiptora juntzan, da, pixkanaka kontua da, munduari buelta eman ziola, eta 15 hilabete, 14 hilabete eta 30 egunekin, egun bat lehenago Bostonera iritsi zala, hori marketinga ondo pentsauta dana, eta garaiko New York Times aldizkaria jarri zuen, inoizko abentura, emakumatek egin zuen inoizko abentura handiena izan zala, ez? Berak egin zuena. Eta, egia esan gero kasetari moduan, idazle moduan da oso ondo moldatzen zen, jakin egin zuen bere produktua saltzen, eta, pertsona famatu bilakatu zela. Jaiena, ikuste galtza zu buelta ematen. Ez tarri eleuntzeko, nuzke sekatuko zitzaizun. Kaba! Hemen. Nik lehen hartu dut honen txupito bat, eta honekin leun doain. Fino, filipino. Gaietak. Fin-finek ez, baina, nahiko potxolok edo, uzten ari gara gure honako gaietatxo hauek. Berez, bada jendea hau dena, bolatxo bat arrabolakin zapaldu, edo luzatu, eta gero moldekin mozten duna. Nahi ezin eskola nahi dut. Apurtu jendia horrek, ez? Honi, ez da zuringo gehiago, ero gurina, ero botarko zitzaion. Bestelako zeo zer, azkenen elkarrekin esan dezakegu trinkotzeko edo ligatzeko, ez? Hola behintzat, ez da pasta moztaile batekin ez da oso gelitzen. Orduan, errexena,
bolatxo batin, estutu, indarrakin, eta gero zapaldu eta bertara. Hau dena daukegunen beteta honako gaieta hauekin, 180 gradutan daukegu labea, goitik eta behitik, eta bertan 15 minutu egosiko ditu. 15 minutun ondoren gaietatxoi buelta eman, eta beste 15, 16 minutu edo izango ditu gorritu arte. Eta kurruskari geldituko dira. Batipat, arroza da kurruskari geldituko dena. Eta hauek, azkenean kontu da izan, gaietak dira, baina gaziak dira, ez? Osa, izango da, erabiliko duna moduan, ogia izango esamon, pate hori... Ogitxoa edo adibidez, etxean olakoak, inizandakoan edo zer da, eta krakersak, nik krakersak deitzeiet. Baina, bueno, ez da guztiz, baina izan liteke. Beraz, hau dena esandakoa, Eta honekin hau, otutze, gehiago inazkera, hau gero birrindu inaldozu, gurinakin eta oinarri moduan, pastel bat iteko, pastel gazi bat iteko oinarri moduan. Kitxe bat adibidez. Kitxe bat, Eta bestela honi hemen olako erromero pixkat edo sesamoazik bota eta bere horretan jateko ere, bai, edozin gazi eden, edozin guacamole batekin, humus batekin. Olibarekin bakarrik jaione? Baita ere, ikusi nahi, nola iten den. Hori ere badakizu? Bui. Angel, olioaren lanketaren lehen pausua oliboen doetan astea eta gero? Hori da, bai. Zaintzetako olibaren zainketa da, garrantzitsuena. Eta hortatik sortzen dena, etortzen dira instalazioa, eta trujaleen egiten da prensatu, eta prensatuta ondoren, gero egiten dena da, ontziratu, eta hortatik bestean da olioa. Hori 1000 litrokoa zer izango du, hemen inoiz aipatu izan du hori ogitartekoa, oliba olio pixka botako dio gainetik, eta oin oliba olioakin onduko dugu, eta oin horre jatetxean 1000 litrokoa erabiliko du, seguro. Beste txalo zaparrada bat. Ez. Eta gero, plastikoena gustatu zait horre nundik atatzen dituzten botillak, eta daukaitxura, ni gaztetan ematen zizkiaten olako vitamina batzuk azteko, ez duten funtzionatzen antza, Eta zan olako tubo bat, eta klikatu alde bat apurtu, krak, bestetik, eta ateatzen zan horietako popietak, nola ditzen di horrek? Ideik ez, hori zure baina ez zuen funtzionatzen, esate izu, eta zin maz. Ero urko gartu zituen denak. Hemen, aipatzeko. Honako arroza gaietatxo hauei 18 minutu eman dizkiegu alde bakoitzetik. Egosketa hori izan da, 18. Eta jarraian labetik ateratakoan ikusi duzen bezala parrilla baten gainean jarri ditu ezetasun hori saiesteko. Beraz, kurruskari daude. Eta jarraieko prozedura erresa da. Bat hartu. Eta jan ja. Eta jan ja. Itxoin. Nola ondu dezakegu hau? Noski. Eta zapore dunak bebai baitugu, eta baina oliba... Dudan egon naiz, pikantea edo mina bota, bai edo ez, baino, ez dakit, kasu hontan, ez baldin bazun, ez bagenion sartu izan gazta, urdina, zuk esan bezala gazta krematxoa, bai. Boilurrana igual ikutu hazi, boilurrana barazkiekin egia da ondo eskontz, baina eskemen honek zapore asko daude, eta nik uste hor gehiagizkoa izango zala. Oliba olibarekin bakarri, nahikoa jaione. Bueno, txintxin. Oskatzen hasi horretik, jak. Prost. Kurruskari badau, da zaporetxu ere bai. Ostra, hillo, hor da, ondo da, horburuana eta zaporea eta gazta urdinana, nik uste nuen igual bat beste iraziko zira, baina oso ondo ekilibrau da. Iradokizun bat eta zuzenketa bat. 15 minutu eman gaietatxo, 18 gehiagitxoa, kruntxi dau, benetan. 15, alde bakoitzetik. Nire gaukera nola, kruntxi, fenomeno.
Ados, Angel, ontziratzeko, esan genezake urzanteren bihotzean gaudela, eta hemen makinaria ugari ikusi dezakegu. Beharrezkoa da makinaria guzti hau? Bai, hori da, nahitan ez, beharrezkoa dela, behin prensatuta ondoren, olio hori, inberdenaren basatzen da, botiletan ikusten duzen bezala, ez? Eta gaina baderia, ikusten duzen bezala, hainbeste motako botilek. Eta zein da prozesua gutxi gora bera? Zerotik hasita da, edo plastikoa kanpotik ekartzen da? Ez, hori da, plastiko bera ere egiten da, hemen bertan egiten dute. Bada, supositorio esan bai bezalako plastiko bat, hor egiten duena prensa baten sartzen da, eta hor bihurtzen da botile bat. Eta botile hori egiten da, aspiradore bat alatu baten bitartez, makinaria bat ere egiten da. Eta makina hortan, kate batean inguruz, joaten da, besten atzetik, eta makina guzti robotizatuta daude, eta hor egiten da, betetzen dire, eta gaina etiketak, eta gero hor paletan jartzen da, eta paletan almazenatzen da, eta handik bakotxak bere lekutara bihatzen duzte. Denda Euskal Herri guztiak eta Euskal Herritik kanpora ere bai. Eta orokorrean litro bateko formatoa izaten da, ala badago beste aukerarik? Litro bat eta 2, 3, 5koak, 10koak, eta 25koak eta 1000koak ere bai. 1000koak, Angel? Bai, 1000koak ere bai. 1000koak gehienek erabiltzen dute, beste enpresetan, beste fabrikatan egiteko konservak eta horoko gauzak. Bejon deiela. Gaurko eguna borobiltzeko txipi bat, hau da, errezeta, bigarren mailako ez dakit, baina bigarren errezeta bat, eta kasu hontan nola aprobetxatu indugun honako orburu pate hau. Endibea batzu dauzkegu, bihotza atera diegu haueri ere, orburuei bezala, eta kasu hontan plantxan dauzkegu zigilatzen. Pare bat minutu alde batetik, gero bestetik. Eta ekarri ziduten bitu, Alex esango horatzen, baina han eman zizkizuetana, ez? Antza hau da, hemen botila bat ateratzen da. Bai. Eta nik esaten da, lehen zen, bi muturrolakoak hemen prak, hola nahi, eta likido ateratzen zen. Eta hemen botila bat. Horti botila. Bueno, orburu mahonesa berezia hau egiteko patea erabiliko du oinarri bezala, baino aurrez baztertu ditun bi gorringo hauek ere bai, beraz, barrura. Orburu patea ere barrura. Eta orburu patea. Aprobetxatu ingo deu. Bai, emulsioa. Ez dakit. Ez? Baina olioa eta ja badauka. Eta guain gehituko digu kasuentan suabeagoa, berez, zapore indartxun zale bazate, animo Jeronimo eta Virginia erabili. Bai, normalian, bai, normalian edo bestela hor dago extra Virginia, eta gero daude azpiko guztik. Eta hori sailkatzeko modu bat ere bada, nahi dezu ikusi? Graduazioa. Bai, graduazioa norberan dastamenan arabera da, kasu hontan aditu batena. Angel, oliorik onenak kontrolik zorrotzena behar du eta horretarako laborategian gaude. Bai, Jaione, azeituna pentsatu eta olio egiten da. Eta dena azeituna edo oliba bakarrerekin egiten da edo nasketa berezirik egoten da? Bi mota dire, bat olio jakin bat eta esatenen bezala hemen kumpaxi. Kupaxa, ados. Eta gero horren ondoren? Dastaketa. Dastaketa hori usaimena eta dastaketan erabiltzen dire. Hortarako sudurra eta hoa garrantzitsuak. Nahi eta nahi ezkoa. Hori egiten dena da, batetik eta 10erako puntuazio bat erabiltzen da. Eta hori baditu nola egiten den. Puntuazio hori da 0 akatze zinezkero, olio Virginia extra bihurtzen da. Baina 0tik bera edo akatz gehiago izan ezkero, bihurtu dituzke Virginia edo beste mota bat. Beste mota esan nahi zenuke beste maila bat. Beste maila bat. Hau da, oliba extra, Virginia extra, gero Virginia eta gero bestelakoak leudeke. Hori da, ados, eta dastaketan zeri ematen zaio garrantzia, mingotxa, pikorra, lehorra? Bai, mingotxa, pikorra eta lehorra. Hori da egiten da, hortako, ikusiko dut, nola egiten den froga bat. Bikain. Angel, olio honek dituen ziurtagiri guzti horiek bermatzeko hemen gelditzen da guztia, edo bada zeo zer gehiago? Bai, badago kontrolar eta analizar. Eta 35 baino gehiago baldintza superatzen dira. Esan duen bezala, 35 analisi baino gehiago gainditu behar dira, baina gure agozapaiak ederki gainditu dira. Oira, azkenen. Katak eta dana, Bai.
Bueno, hemen gure orburu mahonesa berezie martxan, eta hauain zigorren eskutik izango da zartagi bera aprobetxatu, zurdai azpikoa pixkat gorritzea, olio pitentxo bat gehiago botako horrez. Bai, mesedez. Boa, hau ere bera, emulsionatu da. Korea bauka, bai, nintzat. Bueno, ez duzu ikusi, baina ozpin txorrotada txiki bat gehitu diogu, kasu honetan ardozuri ozpina, eta gatza ere apur bat. Bueno, gero gaileko. Eta hau nola doa orduan gero? Izango da oinarri guren dibia. Hau izango da pintxoa. Urdai espikoa gainetik. Eta gero hau aldamenean, ero... ikusiko ez du. Vale. Bueno, itxura hartzen ari da, Eta... Guk oinemena ematen jugu aukera ezberdina beti. Esan pila bat, hemen egia esan, egun baten jaionei mardu liburu bat, esan eta egin ez diren errezetataz txorien. Ero, iradokizunetaz. Zan dugu, gero honekin astuta, ero ondo geratuko zan, ero beste honekin egin da, eta ez da, horrekin liburu bat inalda, Bai. Eta batzuk probatuko izituzten hor bestaldean. Eta probatu baituzu idatzi txorien abildu egite.eus, eta esan zen moz jondan. Proa, gure iradeokizunarena. Bai, hortxe utzi mesedez, hemen saltxa pixkat. Gara bat. Mesedez, gure endibia urruskatuak. Eta mariezkurrenak, utzi ditu hemen, kanpoko ostoa hauek, oso gozoa geratzena, gazta urdin erabili dugunez gaur, hartu eta laranja bat. Zuritu, atara laukitxoak, eta hemen sartzen dituzue hiru atalero, hiru laukitxolan larainanak, gero gazta urdinanak pare batero, oliba olio txorrotada bat, eta kombinazioi gozoa urdinanak gero endibian mikastasuna eta da, bikaina, eta hau da aperitibo bat, erreza egiten, eta ikusiko zuen nola gustatzen den jendiari, oso gozoa geratzen da. Eta erreza. Haure, erreza askoa da. Bai, horretik, baina, ja hau bat, gero hotza beste sarrera bat, eta ero patea, 3 sarrerako, oinarri berdinakin. Nola ez zigorre bapaten, hola bote prontoan, trilogia. Bueno, hoxe izan da gure azken txipia, hemen txer, zuentzako. Eta honekin, tortilla bat urdai azpikoana? Os gizon, azu liburu bat ez baino Biblia idatzi behar zenuke. Tortilla urdai azpikoana zein etzai. Bueno, zuzendarik esaten digu probatzeko, honin. Bai, hola xe. Eskukin. Endibiak nola hartzen ditezu? Eskukin, baina bestaldetik. Batetik 10 extra. 11. Oso goxoa benetan, eta oso goxoa geratzen zen, nik urdai espikorik ez dut hartu. Eta honekin bukatzen dugu gure gaurko saioa, eskerrik asko horregotearen egunero. Eta atzalde hona pasa, ondo goen. Bai, aio.